Pentsatzen dut, lau erakunde hauek, nahiko ez daunak dia lagure hartia, baina bazpare, ba, bi hitzetan oso gainetik komentatuko dizuet zein dian. E, EBT, hizkuntza zerbitzuak dia, eta batez ere, Euskararen erabileran eragiteko baliabideak eta tresnak frogatzeko eta garatzeko helburuarekin sortutakoa da. EBT, inakik berak jartzen duen bezala, erabileraren ontzia bete horrekin itzjoko batein ez e, izena da. Ta nolabait ere bere lanildoak dia batez ere formazioa eta informazioa, naiz irakasleekin, naiz gurasoekin lan egiten du. Eta gero aholkularitzak egiten ditu ba, bai ikastetxetan eta baita beste hainbat elkartetan ere. E, urtsintxa, urtsintxa erakundea edo, e, batez ere aizialdian kokatzen da bere egin beharra, e, batez ere ongizate soziala helburu daukan talde bada eta gaitasunak lantzen dituzte ikasleekin autonomia pertsonala eta erantzunkizuna familiarekin edo taldean edo lanarekin edo beraiek formazioa eskaintzen dute bai guraso eta bai irakasleentzat eta hogeita sei urteko esperientzia daukate. Eta Ester Mugertza, esan deu e, Nafarroako Gobernuko Euskara Departamentotik datorrela eta besteren artean e, gaurko gaiarekin lotuta MS MSB blogaren egiletako bada. E, blog horretan batez ere motivazioa eta euskararen erabilera sustatzeko baliabideak eskaintzen dituzte eta nagusiki DBHko ikasleen euskaraikoko motivazio baikorra indartzeko asmoz. Eta hor bariketak ba, eta goza ipiltzen dituzte. Emun Abia puntuan eh, lan mundutik sortu baldin ere gaur egun eh, zabaldu du pixka bat bere lan esparrua. Eta, eh, bueno, euskararen egoera normalizatuz gizartearen garapenaren alde lanean aidan kooperatiba da. Eta gaur egun bere an, aniste horretan lan mundutik abietu baldin ere euskara, hizkuntzen kudeak eta kultura, anistazuna eta parte hartzeren inguruan eh, aitzen da lanian eta horretarako aholkularitzak eta zerbitzua eskaintzen du eta aurkezpenak bukatuta gero aurreneko galdera botako diegu